behar dugu esaten zieten Jainkoaren erreinuan sartzeko. Eliza elkarte bakoitzean arduradunak izendatu zituzten eta otoitz eta barau egin ondoren, Jaunaren eskuetan utzi zituzten, harengan sinetsi bai zuten. Sirian zehar, Panfiliara iritsi ziren eta Pergen hitza hotzegin ondoren, Ataliara jaitsi ziren. Han ontzia hartu zuten Siriako Antiokiara joateko. Handik, bidalia bai zituzten burutu berria zuten egitekorako, Jainkoaren ardurapean jarri ondoren. Iritsi zirenean, Eliza elkartea bildu zuten eta Jainkoak beraien bidez egindako guztia azaldu zieten. Baita gentilei federako atea nola ireki zien ere. Paulo eta Bernabe bertan gelditu ziren denboraldi batean ikasleekin. Jaunak esana. Zure adiskideek ager bezate jauna, zure erregetzaren bikaintasuna. Zure adiskideek ager bezate jauna, zure erregetzaren bikaintasuna. Gore zaitzatela jauna, zeure zorkari guztiek. Bedeinkatu zeure fededunek. Aipa bezate zure erregetza ospetsua, mintzabitez zure ahalmenaz. Zure adiskideek ager bezate jauna, zure erregetzaren bikaintasuna. Gorez beza nire ahoa jauna, eta bedeinka bezate izaki guztiek, haren izen santua beti eta beti. Zure adiskideek ager bezate jauna, zure erregetzaren bikaintasuna. Aleluya, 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 aleluya. Beharrezkoa zen Mesiasek sufritzea eta hilen artetik piztea. Horrela sartu behar zuen bere aintzan. Aleluya, Jauna zuekin. Jesukristoren evangelioa San Juanen liburutik. Aldi hartan Jesusek esan zien ikasleei, bakea uzten dizuet nere bakea ematen. Nik ematen dizuedan bakea ez da munduarena bezalakoa. Ez kezkatu, ez beldur izan. Entzun duzue esan dizuedana. Banoa baina itzuliko nahi zuengana. Benetan maite baninduzue, postuko zinatekete aitagana noalako, aita ni baino haundiagoa bai da. Orain esan dizuet, gertatu baino lehen gerta dadinean zinetz dezazuen. Ez dut jadanik luze hitz egin zuekin, bai baitator mundu honetako buruzagia. Horrek ez du nire gain ahalmenik, baina munduak jakin behar du nik maite dudala aita eta aitaren aginduak bete egiten ditudala. Jaunak esana. Paskoaldiaren bukaera honetan, Espiritu Santuaren zain gaude, Pentekostes festaren ateetan, eskatzen diogu Espiritu Santuaren doaia etor dadila gu gana. Eta irakurgaiak ere, hortara prestatzen gaituzte. Lehendabiziko irakurgaian, ikusten nahi gea, egun hauetan nola Eliza zabaltzen nahi den,
berri ona zabaltzen duten heinean, bai apostoluek eta baita ere, lehen da biziko kristauek, Espiritu Santuak bultzatuta, berri on hori zabaltzen ari da, erromatar imperio guztian zehar, ez? Eta Espiritu Santuak bultzatzen ditu eta indartzen ditu bai apostoluk eta bai lehen da biziko kristau horiek. Eta gaurko evangelioan ere Jesusek bi irakatzi oso ederrak ematen dizkigu, ni bi ateratzen ditut. Lehen da bizi esan zaigu, nik ematen dizuedan bakea ez da munduarena bezalakoa. Eta zer nahi du esan honek? Benetako bakea jainkoak ematen duena da, Espiritu Santuak gure bihotzean jartzen duena da. Ze askotan mundu honetako pakea, ez da benetako pakea. Askotan da akordio bat ten ondorio bat, baino benetako pakea, askotan ez da. Askotan pakea egitearen ere, gure jokaera izaten da, begiak iztea eta ez gauzak okertzeko bezala, gauzak ez afrontatu, okerrak ez afrontatzea, eta esatea, ez du kasurik egingo eta pake pixka lortzen dudan. Baina hori ez da benetako pakea, Hori pakea engainozua da. Eta mundu hontan, askotan bizi den pakea ere, hortan finkatua dago, Nik ez dizu kalterik egingo, zuk niri kalterik ez baldin badiazu egiten, eta pixkat bildur hortan, eraren bateko pakea lortzen da, baina ez da benetako pakea. Benetako pakea jainkoak ematen digun pakea da. Espiritu Santua gure bihotzean dagoenean, jainkoaren maitasuna gure bihotzean daukagunean, Jesukristo eta jainkoaren grazian bizigeranean, ordun daukagu benetako pakea. Hau da, jainkoarekin pakean gaudenean, jainkoa maite degunean, ordun gaude benetako pakean. Ze azken finean, jainkoarekin pakea ez daukanak, jainkoarekin pakean ez dagoenak, beti gerran dago besteekin. Besteekin beti gerran dago. Norbait ikusten degunean beti kejaka, beti haserre, beti besteekin iskanbiletan, horrek esan nahi du, ez daukala benetako pakea. Jainkoa ez dula ezagutzen, jainkoa ez dagoela bere bihotzean, eta behar dula konbertsioa. Hau da, jainkoaren maitasuna ezagutu eta jaso, Espiritu Santuaren doaia bere bihotzean. Eta hori ekartzen digu jainkoak, benetako pakea. Zailtasunetan, arazoetan bizitzen dena baita ere. Ze pake hori ez du ezer kentzen mundu hontan. Inork ez digu kentzen pake hori. Egin diezaigukete gaitz eta txarra handiak, baino benetako pake hori daukanak, jainkoak ematen diona, Espiritu Santuak ematen duna gure bihotzean, ez dago ezerk kentzen dunik mundu hontan. Ez arazo, ez sufrimendu, ez gauza txarrak. Eta gero esaten zaigu baita ere gaur Jesusek esaten digu, banoa baina itzuliko nahi zuen gana. Banoa baino itzuliko nahi zuen gana. Jesusek bere heriotza adierazten nahi da, baino baita ere promesa egiten du gure gana berriz etorriko dela. Eta hori nola gertatzen da? Espiritu Santuaren doaiaz gure bihotzean. Ze Jesus hil eta piztuak zerutikan Espiritu Santuaren doaia bidaltzen digu eta betirako gure bihotzean daukagu. Ez bera bakarrik, baizik eta aita, bera semea eta Espiritu Santua. Jainkoaren templu bihurtzen gaitu berak. Eta beraz, bizitza hontan eta mundu honetan egon zen baino gertuago dago gurekin orain. Espiritu Santuaren doaiaz. Ze geure barnean, geure bihotzean daukagu Jesukristo graziaren bitartez. Eta hori Jesusek egin du posible bere heriotza eta pizturaren bitartez. Beraz horregaitikan esaten digu gaur eta promesa hori egiten digu Jesusek, ez? Banoa, baina itzuliko naiz baitere berriz zuengana. Bizi dezagun, egun
denboraldi hau, Pasko denboraldi hau, gure bihotzak prestatuz, Espiritu Santuaren doaia jasotzeko. Hala izan dadila. Aitaren ondoan dugun Jesus jaunaren izenean egin ditzagun zenideok eskariak. Jaun piztuaren bakea eta adiskidetasuna hartu duen Elizak jakin dezala bake hori zabaltzen, giza eskubideak eta denekiko begirunea defendituz. Eska diezaiogun jaunari, kristau fededunei erazu egiten dietenak ireki dezatela bihotza, evangelioa berentzat ere berri ona dela ohar daitezen, eska diezaiogun jaunari. Paskoaldian bataioa, sendotza edota lehenengo eukaristia ospatuko dutenek, beren guraso eta hezitzaileekin batera bizi dezatela sakramentu horiek adierazten dutena, eska diezaiogun jaunari. San Pauloren garaian bezala izan daitezela gaur egun ere elkartearen arduradun eginkizuna betetzeko prest egongo diren zenideak, eska diezaiogun jaunari. Jesusek bere bakea ematean zeure adizkidetasuna eskaintzen diguzun jainko ona begira errukiz, ahul den zure herriari eta sendo gaitzatzu zeure zerbitzuan. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Edinkatua zu jauna zerulurren jangoikoa, zure eskuzabaletik hartu dugu orain ekardizugun ogi hau. Lurraren indarrak eta gizona lana sortu hau egingo zaigu biziaren ogi. Bedinkatua zu jauna zerulurren jangoikoa, zure eskuzabaletik hartu du orain ekardizugun ardo hau matzondoaren indarrak eta gizona lana sortua. Egingo zaigu betiko zorionaren edari. Zenideok, egin dezagun otoitz guztio batean Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan. Onartu jauna zure Elizak boskarioz ekarritako eskaintzak eta horrelako posa eman diozunez gero, emaiozu fruitutzat betiko zoriona. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin gora bihotzak, eskerrak jangoiko gure jaunari, egokida bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, zu jaun hori beti gorestea, baina poz handiagoz, eta bereziki Kristo gure Paskoa, hila eta eskainia izan den aldi honetan. Bere gorputza gurutzean eskainiz, beren betera ekarri ditu lege zaharreko sakrifizioak, eta gu salbatzeko zuri bere burua emanez, bera eginda apaiz aldare eta opari. Horregaitik, Pasko pozez gainezka daude, gizon emakume guztiak mundu zabalean, zeruko indar eta ingeru guztiak ere horregaiti dute beti zure aintzaren gorezpena kantatzen. Santu, santua, diren guztien jaingo jaun, Osana,
zeru goienetan, bedeinkatua, aunaren izenean, rena, Osana, Osana, zeru goienetan. Santu zerabai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Egitzatzu bada santu ogiardo hauek zeure espiritua isuriz. Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogila hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik. Hau nere gorputza da eta zuentzat emango dena. Era berean, palondoan, galiza harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik. Hau nere odolaren galiza da eta, nunberri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Horregaitik, jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogila eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu, zuri eskerrak emanez. Aldarean, zeure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Zan gogoan jauna, mundu guztian zabalduri dagoen zeure eliza. Eramazu maitasun osora, Francisco gure aita santuarekin, Francisco gure gotzainarekin eta eliz gizon guztiekin batean. Era berean, zan gogoan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure zenideak. Eta hildako guztiak ere, aritzazu zeure aurpegiaren argitan. Erruki sakizkiguarren gu guztio betiko bizitza iritsi dezagun, Angoikoaren ama Maria Virginia doatzuarekin, haren senar Jose santuarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun, Jesukristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jangoiko aita algustidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan, salbatzaileak agindu eta erakutziari jarraituz, beldurgabe esan dezagun. Gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure naia zeruan bezala lurrean ere. Emaiguzu gaur egun honetako ogila, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero. Ez gaitzatzu utziten taldian erortzen, baina atera gaitzatzu gaitzetik. Atera gaitzatzu jauna gaiz guztietatik emaiguzu pakea gure egunotan, zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesukristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela.
Jesukristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea uzten dizuet, nire pakea ematen. Begira zure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala emaiozu Elizari bakea eman batasuna. Errege bizi baitzerak izaldietan, jaunaren pakea beti zuekin, emaiozue pakea elkarri. Jangoikoaren bildotza, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotza, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotza, zuk entzen dezu munduko pekatua, emaiguzu pakea. Ona hemen jangoikoaren bildotza, ona munduko pekatuak entzen duena, zoriontzuak, maiontara deituak. Jauna, ni ez nahi zinor zunere etxean sartzeko, baina ezazu izbat eta sendatuko naiz.
Egin dezagun otoitz. Begira bihotzonez jauna zeure herriari eta betiereko biziaren sakramentuetan eraberritu duzunez, egizu iritsi dadila aintzaz beteko den haragiaren piztuera ilezkorrera. Jesukristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, bedinka zaitzatela, jangoiko guztidunak, aitak eta semeak eta espiritu santuak, zoazte jaunaren pakean,